Estatuak eta bere aparatuek milaka herritar torturatu badituzte ere, kasu gehienak gutxietsi eta isilarazi egin dituzte. Horrela, biktimen oinazea biderkatuz. Jose Arregi etzen gatazka politikoaren testu inguruan, torturaren ondorio zildako lehena izan. Aurretik zituzten Mercedes Sancheta, Vicente Lertxundi, Manuel Tomás Gómez, Jose María Quesada, Javier Escalada, Antonio Goñi, Juan José Munduate eta Alfredo Balcarcel. Jose etzen lehena izan beraz, baina bai, 1978ko erregimenaren, erreformaren eta Espainiako konstituzioaren sinaduraren osteko lehena. Demokrazia deritzon hori heldu ostean, beste izen batzuk ere gehitu zizkioten torturagatik hildako zerrenda tetrikoari. Esteban Murueta Goiena, Mikel Zabaltza, Juan Calvo, Gurutze Jantzi eta Xavier Calparsoro. Eta kontatu zenien kidei latzaren esanaia. Kolpeak, ostikadak, erredurak. Latza, more, gorri eta beltz koloreko gorputza. Lehertu arte kolpatutako giltzurrunak. Birikak odolputzu, bihotza odolustu arteraino, latza. Ni esaterako 2011 urtean atxilotu eta torturatu ninduen Guardia Zibilak. Eta egun Espainiako gobernuko barne ministro den Fernández Grande Marlaskaren aurrean, torturak salatu banituen ere, inork ez zuen jasandako hori argitzeko eta ikertzeko ezer egin. Beharrezkoa ere bada gure biktimarioek eta horiek babestu zituzten arduradun politikoek dagozkien ardurak bere gain hartzea eta goresteak eta kondekorazioak kentzea. Horiek humiliatuta sentiarazten gaituztelako. Ez dezagun gertatu dena ahantzi. Ez ditzagun torturaren biktimak Jose eta beste 13 hildakoak ahaztu. Eta berma dezagun behingoz herri honetan giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsona guztien eskubideak. Jose, gogoan zaitugu. Gogoan zaituztegu.